Atzalde honda eskerrik asko gure prentxaurreko deialdi honetara etorri zaten guztioi. Bai, EH Bildu eta Azkoitia Baiko aldetikan. Eta gaurko honetan salaketa baten egin nahi dugu. Azkoitiko udaletxeak, PNV taldekoek, udaletxeko lankide bat kalera bota dute. Berdintasun teknikaria kalera bota dute. Gabonak berehala ditugu, egun berezia, seinalatuak. Ba, behonek gabonetako oporrak hartu baino 5 minutu lehenago, jakin du, ez duela gehiago lanik egingo. Eta berau ez du jakin idatzi baten edo txosten baten bidez. Alkatearen idazkariak ahoz esan dio. Guk berau salatu nahi dugu, bere eskubideak urratzen nahi dira. Ezin duguna ulertu da, orain dela egun gutxi batzuk, azaroaren 25a uste dut, emakumearen kontrako bortxakerien eraurkako ekitaldian PNV parte hartu zuen. Ba, berori nola nahi dioten aurre egin, berdintasun teknikaririk gabe. Emakundek ere garbi aldarrikatzen du, berau, berdintasun aurrekontuak behar direla, berdintasun teknikariak behar direla, bai nazioetan, bai Euskal Herrian eta bai leku guztietan. Bestela begiratu, 3/2007 legea, gizon da emakumen berdintasuneko lege organikoa. Berau nahi baldute jorratu, nola egin behar dute berdintasun teknikari gabe? Ez dugu lertzen. Ez dugu lertzen ez dara beraien jornalak igo, beraien soldatak igo, beraien liberazioak igo, eta karo, guk denok, oiedanak, enpastu behar ditugula. Goraipatu, berdintasun teknikariak egin duen lana urteotan Azkoitiko udaletxean. Lan bat tatxarik ez duena, oso profesionala, seriotasunez eginikoa, eta bere eskubideak urratu dituztenak. Eta orain, emakume maikoek hitz egingo dizuet. Guk emakume maitxiken zalau nahi dugu gaur lehin da nera zuen. Ze berdintasun teknika ise etorri aurretik azizan emakume maixe eta zaitasun handixek egitxo aurrea juteko. Berdintasun teknika ise etorri ondoren ere baliabide ez gexegi eta poliki-poliki aurrea baino kostata haiginen. Eta oin hauken dute ez dakik gure egoeri ezein gelditzean, ez eta herriko berdintasun mailieren nun gelditzean. Eta mesedez, ba, berriro ere bere martxi hartu daixen ezkau nahi dago mendikaren. Eskerrik asko.